edatzen dute, terrorismo hitza bera izan nahi du terroria edatzen duen ekintza badela, eta hirugarrenik horrela lortzen du etari azpiegitura murriztea baita ere. Gero eta jende gutxiago egotea prest bere etxean etako batzuek gordetzeko, edo ustez hor dabiltzan batzuek egun batzuetan etxean epitzeko, eta hiru helburu horiek lortzen ditu estatuaren terrorismoak. Eta Germán Agirreren kasuan ez da betetzen bat bere, hiru helburu hitzatik ez da betetzen bat ere. Bat betetzen da, eta da fasistak beldurtzea. Zabaldu bat bada, Germán Agirre harremana zuela Guardia Zibilekin eta nolabaiteko informazioa pasatzen zuela eta Berriozarrek beldurtzen ditu informazio iturri izan ditezkeen beste fasista guztia. Ordu Guardia Zibilaren interesek kontrakoa da. Guk egin duen irakurketa hori da. Eta hain zuzen ere, Iñaki Txaberen hilketa BVE, Batallón Vasco Espainolek, erreibindikatzen du, bere gain hartzen du, Guardia Zibilari, eta Germán Agirreren hilketa ez du inork erreibindikatzen inoiz. Inork ez du bere gain hartuko. Eta Guardia Zibilari zitzaion ez errekostatzen, BVE-ren izena, dei bat egitea Ungaria esan ez, somos Batallón Vasco Español y hemos matado a este porque colaboraba con ETA, punto. Ja, ez inork ez du bere gain hartuko. Eta Guardia Zibila saiatu zen, berarekiko susmoak ere apartatzen. Horregatik zabaldu zituzten paskinak, afixeak, esanez, Germán Txibarko, Germán ez dakizer, eta susmoak apartatzeko, bere examen guztien apartatzeko, eta oso zaila zen apartatzen, ze kuarteletik 200 metrora itzuten. Eta inorri hitzaio burutik pasatzen, eta komando batek fasista baitu, eta kuartain baten aurrera eramango duela bertari hiltzeko, Zibilak bere lekua dauzkanean.